Ez zaitez alferra izan. Utzi alde batera mugimendu gabeko bizitza. Jarraitu Bidegorria. Ez ezazu gehiago pentsatu eta gerturatu zaitez Bizkaiko bidegorri batera. Bidegorri motzenak 2 kilometro luze ditu eta egokia da hasi berrientzat. Luzeenak aldiz 12 kilometro luze ditu eta prestatu etxato berena da. Bizikletan oinez, patinekin, bakarrik, bikotearekin, zenidekin, edozein modutara eta edozeinen konpainian, baina gerturatu zaitez. Kostaldeko hondartzak zeharkatzen dituzten bidegorriak daude, baina badaude baita ere barnealdea deskubritzen laguntzen dituzten ibilbide gorriak. Guztiak ongi adierazita egoteaz gain, argiztapen egokia dute eta pertsona guztientzako erabilerrazak dira. Berrezagutu Bizkaian nahi duzunera, baina gorri koloreko bideen bidez egiten baduzu, harrigarriagoa zuertatuko zaizu. Abisatuta zaude, deskubritu itzazu. Bilatu zure helmuga www.bidegorri.biz webgunean.